Xier. Txaber, zagunen okundu. Nola ikusten dezu gaur egun euskera? Galdu ezpada doa adoan galtzera, begiratzen jarrita urtetan atzera, berandu irten ginen gu borrokatzera. Erabili ezean ezin da hobetu, Ta ez erabiltzeak galtzea mendeku, zipristindu behar da ez hizkuntz perfektu, ta euskara hiztunak euskara zaletu. Xier, zagunen moa. Lazkau txiki hiltzela 25 urte. Asko emango nuke bizitzean truke, ze idea jario eta ze jardute, hobe bere bidea jarraitu balute. Utzi zuen altxorra baloratzen alda. Aurreko guztiei egi ez du galda, joan beharko genuke memorietara, da histori guztiak atera plazara. Eta zortziko handiako zuentzako gai hausera. Zuk, Txaber, haurdunaldi subrogatua izatea erabaki zenuen. 9 hilabete pasa dira eta laster eman beharko diozu Xierri hau. Orain zalantzan zaude. Txaberrek haurdunaldi subrogatua izatea erabaki zuen. 9 hilabete pasa dira eta laster eman beharko dio aurra Xierri. Zalantzan dago. Nuna bertxo. Mila ertera frogatu behar, dirun faltan nintzenetik. Ta azkenean zer erabaki, salto egitea trenetik. Baina saltoak hasier beti dudak dakartza atzetik, eta ez dakit nire aurronek ezer baduen zuretik. Ba kontratu bat sinatu gendun, eta pasatu da epez. Guraso izan gaitezken ontzat, saiatuagatik nekez. Ezin didazu orain ni utzi, nire ametsa ez betez. Ume bat dudan sinistu ostean, 9 hilabete.
Neska pobre bat topatu eta egin zenuen kontaktua. Hilabetetan denbora duzu suabe kontatua. Pikutara zure dirua eta gure kontratua. Jakin ezazu nire aurraren bizitza ez da tratua. Oraindik baina ez diot hartu nik harreman bukatuari. Trazarik beraz jarraitu nahi dut, hontan ari eta ari. Erreparatu ez dioztu nahi, egin orain diruari. Baina zalpenak emaizkiozu nire abokatuari. Orain zurekin bukatu eta urrengoa bere txanda. Diruak jarri zidan beinola, gainditu ezin zen langa. Eta aurrera egin behar dut, dudan guztia eman da. Ta hiltzen banaiz, hilko naiz baina bera nirekin izan da. Ume horren ama izan zaitez bata zure besotan jaso. Kostala kosta izan nahi dut nik bizitza hontan guraso. Niretzat ez da dirua izan sekula eta arazo. Bigarrengo bat izan ezazu, ta berbaingo akaso. Aitor Serbier eta Elin Pagona. Aitor, zutzakoren nugu puntue. Federik baldezu gaurko politikan. Alferrik jardungo naiz, hemendik kritikan. Lazka txikik zion behin eta birritan, horretan ez dagola gauza politika. Bozkatzera joan gabe gelditu ezkero. Batzuen boto kutxan irtengo da zero. Gaztei buruz zenbat diskurtso txargero. Obe bertan lapurra gutxio baleo. Aspaldian larrurik jo aldezu batek. Jode, da biriarrak kurioso zera. Beti albotik ziri albotik atake. Gaurko planen batian sartuko altzilea.
Aspaldidanik ezagun nuen, baso zainen malizia, zigorra jarri egin bainuen, otso baten izia, laister hartzainok izango dugu, mendian ezin bizia. Gauza bat baita hemen legea, ta beste bat justizia. Ta beste bat justizia. Merezi gixan pasatu nizun, aitor nik zuri partea. Nere ametsa beti izan da, zeinik ez izatea. Ulertzaidazu zenbateraino den egin dezun kantea. Lehen bere kaxa mantentzen baizen biodibertsitatea. Agerikoa da karrera bat egina duela gaian, kolpe zorririk jo gabe jarri, oidu ardo beltza maian. Hasi berri den baso zain gazte, auziria sartu nahian, horrelakorik etzen izaten, zure aitaren garaian, zure aitaren garaian. Nerekin paternalista, ez zaite ipini arren. Neri errua botatzen antza, badaukazun nahiko kemen. Karta guztian mailan gainean, jarri behar dira hemen. 12 ardi jandikunean zunora begira zeuden. Zaila da egun luze batean, ditudan lanak aletzen, bertso kantuan ta ameslari, baitut eguna betetzen, hori bota eta zalantza batek, dit gaur barrua erretzen, diada pentsatzen hasita nago, zure trampa bat ote zen, zure trampa bat ote zen. Handik ta hemendik fama aldetik, jarrian nauzu epela. Otxolarrua jantziz badaki, nire ibil naitekela.
kendu zaizu aurpegi alaia, 21 urteta bazendun garaia, espabilatuagoa zen zure araia, espabilatuagoa zen zure Masturbatzeko jarri horren beste traba, ja 21 urte, tazuk algara, problema bat dut nere, anaian erara, nere sexologoa pornografia da, nere sexologoa pornografia da. Pornografian ari eida gazte oro, orain denok zarete moderno ta zoro, beste gauza bat ere baina bada ondo, imaginazioa dut nik sexologo, imaginazioa dut nik sexologo. Zarapean sartuz, neguan zein udan, ez dakite ziketa, ona izan dudan, eredu paternala, jarriko dut dudan, amarekin oean ikusi zintudan, amarekin oean ikusi zintudan. Ba orduan izango zen lotan edo bare, ni ez bainaiz jakintza gehiegiren jabe, hau ere semea da alkoholaren pare, ondo pasatu ezazu baina pasagabe, ondo pasatu ezazu baina pasagabe. Pasako naizelata, hartua kasketa, semeari egin nahi dio herrieta, barrun inbidi pixkat badezu gordeta, hau zure belaunaldin pekatu zaneta, hau zure belaunaldin pekatu zaneta. Superu, aur bat erritzean zoaz ambulantzian. Bidean, Aitor doa bere azaldearekin ambulantziari bidea galarazten. Larrituta noanik aurreztu zeharo, ezin errepidea atoan igaro, kendu zaitez paretik Aitor hortik klaro. Arkumea bestela gaurkoan bat gehiago, arkumeak bestela gaurkoan bat gehiago. Basoan arriskua dugu otsoekin, kalera etorri naiz hartaldearekin,
Ambulantzian bultza ekin eta ekin, edo konpondu zaitez baso zailarekin. Edo konpondu zaitez baso zailarekin. Bidea topau nahian gaurnik garbituta, hartaldea zebilela nun guztiz aztuta. Ambulantziak azeleradorea ondo zapalduta, otxoak baino gehiago honek hilkoituta. Otxoak baino gehiago honek hilkoituta. Berriz aipatu ditut baso zainen famak, hori ezagun dute aitak eta amak, zure mutilarekin zer nolako dramak. Berak egin ditzala artzain txakur lanak, berak egin ditzala artzain txakur lanak. Ardi guztiak biltzen zarenez aria, nire eztutasuna da gaur nabaria, eusteko egin dut ja nik indar handia, heldu fuerte eskutik torio paria, heldu fuerte eskutik torio paria. Artaldeak inabil, pozik aroz aro, erditzea ere sarri probatuta nago, beraz peru horregon tala saitu klaro. Nik du baitut erizain batek baino praktika gehiago, erizain batek baino praktika gehiago. Ama semeak zate, Eliz du ama eta Txaber semea. Lan bakarra jarri zuten gurasoek oporretara joan aurretik Txaber. Zaindu oioak. Oporretatik itzuli dira eta oioak akabatuta daude. Eli hasita, ikuna bertxo, zertzuketxo. Zu oio batzun kargu zinanta alare, itxura danez danek egin dute alde, hemen geratu gera arrautzarik gabe, Txaber hartzai sartzeko asmotan altzaude. Txaber hartzai sartzeko asmotan altzaude. Naizta kargu nintzela banekien jakin, oioak erdilotan ni ekin ta ekin, etxean montatu den panoramarekin, tortilla egingo da nire arrautzekin. Tortilla egingo da nire arrautzekin. Nola horrekin zerbait egin dezakegun, hortak ore alterra zeran ez du egun.
mundua zalako, nik eneukan begirik olioetarako, baina amatxo dena ez dago hain txarto, harto pila daukaguen salada. Artoa badegula, hor diozu trebe, gure mutila hain dabil alegre, nere semela xuan horren beste fede, eta ez du balio saldatako ere. Eta ez du balio saldatako ere. Hogei urte ditut ta ze sasoi ze garai, zu gabe ibili naiz ama horren alai. Saldatako igualez baina niretzat bai, ez dago oiorik ta joan bueltan lasai. Ez dago oiorik ta joan bueltan lasai. Bier, dibertxo kantatzeko zuntzako baina hausen. Atzo ere parranda itzela egin zenuen. Beste askotan bezala, etzara ez zertaz gogoratzen. Kuadrillarekin pasa genitun, hiru taberna, lau sala, esaten zuten Jagermeisteran, txupitoa arnezala. Despertadorak goizen joeta, azer nolako itzala, igande goiza zeinen lausoa, kasik astero bezala, orain dakidan gauz bakarra da, ezer ez dakidala, ezer ez dakidala. Maialdera, Santelmotara, joan behartzan, zer suma, autobusik ez eta etxetik, hain geratzen zan urruna, edan gaberik parranda eiten, probau behar dut urruna, tentaldirako berriz ere naiz, izango dedan laguna, tristea izan beharra dauka, gau honen biharamuna, gau honen biharamuna. Peru beti izan da oso askea bikote eta sexu harremanei dagokionez. Bihar, Elizaz hizkuntua. Horren liberal eta azkea, ibiltzen nintzen jairik jai, gaurkoan honekin, bihar arekin, eta
eta gainera lola zai. Gomatxo eta izerdi artean mundu guztia daualai, egia diot nien naiz egon, biharko egunaren zai, ta apaizaren begi aurrean, ozen erantzungo bai. Ja niri ere amaitu egin zait, solteroaren jarduna, bikote batek bilakatzen nau, egunta gau ez tuntuna, bera ikusi eta jartzen naiz, ziztu bizian lizuna, katolikoa ta korrektua, bilatu nuen laguna, jende guztiak esan oidua, itxua da maitasuna. Frantzian, Le Tour de France, Italian, Giro Italia, Espainian, La Vuelta a España, Katalunian, Volta a Cataluña, eta Euskal Herrian, Itzulia Basque Country. Hizkuntza aldatu, oi zaigu beti, giro turretik bueltara, baina gu berriz top trendinean, egon behar bada ez bada, ze ondo jardun leiken euskeraz, inglesitoen erara, baina jakizu euskerarentzat suizidatzeko erada. Atzo pasati sentitzen ginen, gaur moderno egi gara. Gaur moderno egi gara. Egunkaritan saltzen digute, euskera ez dela hilko, modernizatzen joango dela, astiro baina betiko. Baina hitz horiek ez aldira ba, eufemismo
bezate gu ez garela, baskontrietan biziko. Baskontrietan biziko. Asier, utzako gaie, hausia. Zure semeak gaur zera esan dizu. Aita, haunditan guardia zibila izan. Gure semeak ikastetxetzat izan arren ikastola sekula ez du hartu pelota ta ez du maite futbola. Hori bai beti maite izan du edukitzea kontrola. Guardia zibila izango dela, besteak ez dio axola. Banengoen maite zuela, bere aitonaren patrola. Bere aitonaren patrola. Zuzen berari seguru altzaude, begitara galdetzean, beste ezerrez dut izan gura, trikorniorik ezean. Ertzaina esan baluzikira ta arkautera sartzean, baina jende hori nik daukadanez betitik lista beltzean. Guardia zibilik ez da egongo sekula gure etxean, sekula gure etxean. Tutor, bi bertso kantatzeko zutako gaia, hausia. Ingresatuta egon zara denbora luzez anorexia dela. Gaur berri ona jasoko dituzun esperantzan zoaz medikuaren gara. Tratamentu bat proposaturik, behinekin nion aborez, behin bazkaritan bazkaldu eta botaka egiteko gordez. Esaten zuten ba afaritan, jantzuk meriendan jan ordez. Egun probaren emaitzak datoz, ta badut aski ondo ez. Mediku batek esan behar aldit, gaixo nagoen edo ez. Sarri beako lausoa daukat, nere pisu, nere forma, ospitaleko gela zu
Hilaz jo ohi dut horma, hilabeteak pasatu eta joan bada ezin egona. Ispilu aurrean nere begiei doitu ezkero kanona. Hau izango da nere bizitzan egiazko berri ona. Eli, zuntzatu gai hauxe. Eli, homosexuala zara. Askori iruditzen zaie, dena onartzeko prest dagoen gizarte aurreratu batean bizi gara. Zure ustez ere hala da. Hile asko moztu nuen bai, hori hortxe dago tira, baina jazkeran ibili ohi naiz, beste guztien neurrira. Lagun artean ere normala, den horri eman segira. Ahots altxatu eta guztia, harritzen dira begira. Lesbiana naiz esandakoan, blokeatu egiten dira. Gauza batzuen oso sartuak ditugu barrenak klaro. Ni bezala xetu da mudatik, zen eska ez da igaro. Behin publikoa egin ezkero, eskema denak akabo. Gainditu alden edota ez den, nere iritziz garbi dago. Denak hetero baldin bagera, beste zer baino lehenago. Gabiriko gaztek emango duena, bertso honenan sari da. Eta sari hori, Eli Paolak irabazi. Bertso hori, kontatu bertso hori lehenengo puntu erantzune izan da. Koño Gabiriarrak kuriosoak zeatea azten bertso hori eta zu gaurko plan honetan sartuko altzinak ebukatzen hori. Bigarren sarie, Altzibar Lorategik emango duena, kasu honetan entzulen sarie eta irabazlea pertsona bera zanez, bigarren sarie emango du. Bigarren sarie, kasu honetan, Oier Etxeberria antzera. Eta, bukatzeko, aurtengo 47. osinalde sariketa hontako irabazlea, Txaber.
garaikur handitan ezi, inoiz ez dugu erortzeagatik etxi. Ia elkartzen garen berriz bihar etzi, segi izaten hain betiko hain berezi. Ia elkartzen garen berriz bihar etzi, gaur pasa denak ez du agurrik merezi.